Ondo, egia esan, azken eguna nahiko gogorra izan ditut, inguruan gertatu den ez behar batengatik eta, pixka bat etorri naiz, zalantzan edo duda horrekin nire burua nola bilatuko nuen, egia esan nekatu xamar etorri naiz egun horiengatik. Eta, uste dut, gustua nago, izan ere, saio honetan nire burua bilatu dut, temple honien aritu naizela iruditzen zait, ondo sentitu naiz bersotan eta alde hortatik gustua. Uste dut, barrutik bizitu duten eran behintzat, nahiko saio erregularra indetela. Ofiziotan txukun aritu naiz, uste dut bertso batzuetan igual kolpe batzuk jo ditutela eta uste dut garaipenan sekretua egon dela ene izelako erori, ezta? Osinalde, sariketa asko ospatzen dira, nire ibilidean batzuetan parte hartu dut, baina osinaldek badauka zerbait berezia, badauka bere ibilbidea, badauka bere ospea, eta berezitasunen horien artean dago mikrofonik ez da hola, eta uste dut, nire bertsokoleari edo nire ahotsari mesede egiten diola horrek. Beti ere ahots honian etorrizkeen noski. Eta, egia esan modu hortan ikustu ari zen naiz, gero ezina da hemen jendeak ematen duen berotasuna eta egoten den girua. Eta ni banaiz bertsolari bat, publikotik asko jaten duena. Giro hona baldin bada, nire burua sentitzea eta hazi egiten dela, eta askoz ere erosogo aritzen naiz, eta alde hortatik gaurko nahizakirik ez egon saio bat egiteko. Hala tokatu da, ezta? Uste dut, horren atzian badaola adin kontu bat, edo heldutasun kontu bat ere badaola irutzen zait, ez? Nire ibilbidean sariketetan berandu hasitakoa naiz, lehenengo sariketa plazatik Gaztetxera eta gero Erniarra izango zen, eta horiek okerrezpanago 21 urten bueltan egin ikula esango nuke, 21-20 urten bueltan, eta hori normalian sariketetan bertsolari gazteago hasten dira, eta uste dut, sariketetan aritu naizela, igual tokatu behar zitean belaunaldi bat atzerago aritu naizela, eta beti parte hartu duten sariketetan zaharrena izan naizela, eta nik uste dut horrek eman ditela puntu estra bat gehiago bestein konparatuz, eta uste dut horregatik daukadala hainbesteko sarik irabazik dela, azkeneko boladan. Egia esan, Zizturkile bizi naiz Tolosaldean, eta zortea badaukagu gure inguruan eskualdian herri txiki asko dagoela, eta berso zaletasuna handia, eta berso saioa asko antolatzen diela. Azpimarratzekoa da, azken boladan, azkeneko pareatu 2 urteetan, Tolosaldeko antolatzaileek gurekin kontatzen dutela, eta Tolosaldeko saioa desiente egiten ditugula, eta nik uste horrek ere bai eman ditela jende aurrean egoten jakite hori, eta gero horren nola ez asko balio du horko bezalako sariketetan.